Ni bezala joan aurreko etxean, eta 73an jaiotakoa. 14 urtera zibili ginen inguruen, eta lokala 86ko abenduaren 24 balontzerok berriro zabaldu zen. Eta inguru horretan, desaro inguru horretan kaleak ibilte ginenean, hau zabalik ona hasi ginen gerturatzen, aizialde gune moduen, eta hortik norberen burue hain gazte ez ikusi gendunean ez ginela, 50 urte inguru alde do. Atzera beste urrengo belaunaldiko hitzi genion pausue. Behin barruen, behin lokalan ibilite, azten zarenean gauzek entzuten eta gauzek egiten. Aurreko belaunaldikoi entzun, eta ikasi gurean galdetzen dozu, idazena sortu zen. Eta jakin badakigu, 75, zorain gabiz, 60. urte horrena ospatzen. Eta eusetez, elkartea 75 ingurune sortu zen, 75 guztiak 81an ospatzen da, ze garbikusi batzuetan agertzen direkta batzuk 75ko guztiaren 30-31 inguru horretakoa, baina aurretik ere mugimendu hon zen, eta zorrera izetez Eliza inguruen sorte zen, aizialdia dantza euskeraz egitoz, sasoi hori Franco sasoiagan, euskera ezin zen egin, edo egin behar bazan eskutuen egin zen, adazpadan. Orduen entzundako gunez, sasoi horretako gazteak hasi ziren Elizaren babesarekin, Eliza ondoko lokal honetan. Bai dantza taldea, bai euskaraz berbaiteko, euskaraz olgetako, eta bai meniertera egiteko, apur bete euskaraz aizialdia egin alizeteko. Gaur egun, eta lehen du bai, gaur egun lehen baino elkartea bat, bai bada aizialdi gune bat lokalan moduan, eta aizialdia antolatzeko sortzen den toki bat. Gazteak elkartzen dira, 75etik ona belaunaldi pasatu garenez, gazterie referentzi moduen badeko, hori bai, eta elkartea. Orduen badago herri eta gaztetzen arteko hartu emana, eta izialdia nahi duenak eurin kabuz autogestinua edo moduen antolatzeko, badaki hemen hori bai Andra Mario eta Irko lokalean aukera dekiela eurin kabuz antolatzeko. Herriegaz beti zen da harreman ona, herriari bizitza emota gotzolako. Gazteak eurin kabuz eusek antolatzea, eta utzuneak betetzea, hau da, aspaldian elkarte gutxi hon ziren, eta orain askoz elkarte gehiago, hori bai jarraitzen du bere herrien bere lana betetzen. Alde batetik gaztentzako aizialdetarako lokal bate egitea, eta beste alde batetik norbera beren kabuz utzune betetzea. Bai gudala, bai beste elkarte batzuk eurek antolatzen zurien gauzek, ez ziren nahikoa gazten aizialdi eta buruek betetzeko, orduen behin batu eta behin gazten elkartu ostean, sasoian sasoiz eta fetxaz egun datan arabera, hau da, belaunaldien arabera, bai 88an eta 88an antzekoak izango ziren buruek, eta horren aurrean antolatu eta guz egin.